Pasaden ikasturtearen hasieratik aurrera auzolan talde konpresek behin-behineko langileei ordaintzeko formula aldatzea erabaki zuten, hitzarmen aplikagarria alde batera utzita. Erabaki hori auzolan taldeak hartu zuen enpresa batzordeei jakinarazi gabe. Enpresekin bildu ginen eta hartutako erabakiari buruzko atzera pausurik ez zuenez emango lan ikuskaritzetan salaketak jarri genituen. Arabako lan ikuskaritzaren lehen ebazpena jaso dugu. Magirena hain zuzen ere, ebazpen horrek adierazten du LAF sindikatuak hasieratik salatu duena. Behin-behineko langileei ez hitzaiela behar bezala ordaintzen diskriminazioa sortuz langile finkoen eta behin-behineko langileen artean. Hori esan da, gaur hemen gaude. Magi enpresari eskatzeko lan ikuskaritzaren ebazpena bete dezala eta langile zor diena ordain diezaiela. Eta bukatzeko dei egiten diegu auzolan taldeko langile guztiei parte har dezatela abenduaren batean 11etan Arrasaten. Enpresaren aurrean egingo dugun kontzentrazioan.